Zede? Ni Aimar Garmendia, IES Ibaizabaleko Euskara Batzordeko kidea naiz, eta Euskara eta ni eraman dezala ibaiak nire hitzak nazioarteko itsasoetara. Gorde, gero egiteko antzeko berriro. Kaixo, ni Mairane Korkobado naiz, IES Ibaizabal Euskara Estetetik nator, eta Urara Tuti ala huez. nazioarteko. Nazioarteko itxasora, Kaixo, ni Paula Sainz naiz, IES Ibaizabaleko ordezkari gisa naiz, eta hau adirazi nahi. Euskara sentimendu bakarra dela. Zabalago? Eta hau gure itxasora zabaletara eramaten. Kaixo, nire bera García naiz, eta IES Ibaizabaleko ordezko gisa naiz. Esan nahi dut Euskara bizi nahi dut. Kaixo, ni Albalo Izano naiz, IES Ibaizabaleko ikastetxearen ordezkari gisa, eta hau agertu nahi dut. Euskaraz ikasi, euskaraz bizi. Gure ibaiako urak eraman dezala esan dago hau nazioarteko itsaso zabaletan. Nagarazi badioa naiz, IES Ibaizabaleko ikastetxetik nator, eta ibai hau gure hitzak eramatea